Arratsaldeon guztioi, getxon gara gaurko honetan eta itsasoan estropada ikusgarria hemen abrako uretan. Hemendik aurrerako gehientsuenak bi izan ezik, beste denak itsasoan jokatuko dira eta horrek emango dio beste gatza dudarik gabe liga amaierari, bai emakumeen lehiari dagokionez eta baita ere gizonezkoen mailan. Pasaian portuan jokatuko den estropada, 6 luze eta 5 jabogatara izango da. Hortik aparte geratzen den bakarra eta gero azkena, El Corte Inglés bandera. Baina itsasoak hemendik aurrera protagonismo handia hartuko du. Gaztainespi jauna, arratsaldeon. Baita zure ere, Mikel. Protagonismoa itsasoarentzat eta hirifarrea zure aurpegian da nirean ere bai. Hau adibidez estropaderemu hau benetan erakargarria delako. Hori da, erakargarria, hau hitza hauxe erabiltzen dugu, Mikel, lantzatokia, barrunantz eta menpoparean eta ikeragarrizko lantzak eta joaldiak ikusten ditugulako. Hementxe dago, hondartza eta une honetan, olatu handirik ez da, itxas handirik ez da, baina aizea eta dago. Aitzetxoa bai. Gaur bertan ere hemen, gozatu handi ardezakegula, eremuak behintzat horretarako baldintzatena jartzen ditu. Iruditzen zait, liga beste fase batean sartzen dela, eta lehenbiziko honetan, Miguel, aipatuko nuke, 26. edizioa baduela, hau berez garai batean batzela, helburu edo oso estropada garrantzitsua, beste, sosak egoten zirelako hemen eta jendea hori erakarrita beste garai batzuk ziren, baina bere ibilbide luzea egin duen estropada. Estropada gutxiago, orduan, etzegoen orain bezala liga egoki bat, eta egutegia mugatuagoa zen, eta ikurrinare bai dotorea eta balio handikoa hemengo. Hori da, orduan, konpidapenarekin gogoratuko zara, nola funtzionatzen zuen, arraunak. Hortan behintzat, iruditzen zait, aurrera dezente egin dugula. Ederki, bagoaz orain Eritz Hernandez lankidea agurtzera, protagonisten inguruan beti bezala, ea, zekotatzen digun, arratsaldeon Eritz, aurrera! Arratsaldeon guztioi, aipatu duzue pozik garela, hemen getxon garelako, Galiziak gure alde batera utzita. Euskal Herrian bueltan gara, tradizio handiko estropada eremuan gaina getxon asko jokatu da hemen eta seguru hasiek gaur ere asko jokatuko da. Ligei dagokionez, Urdaibai eta Zierreren artean 7 puntuko aldea barkatu. Euskotren Ligan ez dugu arraunlagunak ez den gainontzeko garaierek ikusi eta beraz ikusiko dugu ea gaurkoan zer gertatzen den. Gu beraiekin izango da eta hauexek bildutako erreakzioak. Pozik bai, erlajatzeko aukera ikoango zaiz behintzat. Gauzak estu dode, diferentzi gutxitan gabiltza. Gaur itxasoko estropada, minon itxuraz behintzat ez dago olatuik. Orduan gaur hemen behintzat ondo moldatuko gehala uste dut. Gu gure helburua da gure limitea bilatzea. Eta horren baitan gero konpetizioak jarriko gaitu gure lekuan. Gaur gatoz amorruaz, pasen astekoa salbatzeko. Eta gauri nahi duguna da egin toperatara eta gaur eta bihar ondo egiteko eta erkupeatzeko puntuak. Aste honetan asko entrenatu xaboak, uste gu patroiak eta prolak konfiantza hartu dutela eta gu lasegoaz. Gu bide honetik guz, eta gorak agatozela esan gau, eta gure sentsazio igonak biz, traineru ondoru entrenaten, askoga entrenaten, askoga zaintzen, azkanin bakiagu zer nivel dan, eta hori horre pasituk asfalta askunak 6. posto horik eta xeaz borrokatzeko dana biko dugu. Eta gaurko asmo izango da, larun batetik geu kolpea ematea, ez jasotzea. Eremu gogorra izango da gaur, bateozko daukan tripulazioek aurrera ingo dabe. Kontutan eko behar da, mare bizitzetizela eta azte barruen entrenatzen Bermeon kristolak gorranteak ondira. Eta hori noiz ikusiko dugun, estropa da gero. Dagoenakin egin, eta albandi bada irabazi. Eta ezin bada irabazi, behintzet zirbenain aurretik geratu. Iker Zabalaren hausnarketa, beti bezala, argi eta garbi azaldu dizkigu, helburuak eta bere hausnarketa. Bueno, hauexek atariko datoak eta une batetik bestera omenaldiaren garaia izango da. Hain zuzen gaur joan zaigun arraunlari veterano baten heriotza izan da eguerdiko albistea. Veteranoen ligako saioa bukatu, ondoezi sentitu da eta bertan hil eginda Alberto Tellitu Getxoko arraunlaria, 71 urte zituen, gaztea zenean Zierbanako arraunlari izandakoa eta orain bere omenez minutu bateko
isilunea gordeko da, hemen bertan horrelako gauzak ere gertatzen dira zorik honez oso noizbeinka, baina albiste oso latza, eta hemen dikan gure doluminak familiari eta bere arraun elkarteko kide guztiei. Goian bego. Gora arraunak mesedez, Goia Bego, Alberto, Pellitu, Bañales. Levanta los remos, en homenaje a la de Alberto, Pellitu, Bañales. Bueno, eta omenaldiaren ostean, gida batean, beti bezala, Asti eta Euskalmeteko teknikarien laguntzarekin, datu sorta zehatza gaurko estropada eremuari buruz. Hauxe ba, lehenbizi Mikel, gaurko marea bostak laurden gutxiagotan, izan da itxasbera, beraz, ura gora dator, eta txanda guztiak jokatuko dira, ura gora datorrela, hemen badakigu, Ibai Zabal itxasoratzen da, bueno, bere eragina izango du. Koefiziente handirik gabe. Hori da, niretzat, ia garrantzitsuena, pasaden astean Galizian eta marea bizitan, ibili ginen, gaur ez gaur, marea hiletan, beraz, iruditzen zait, horrek Ibai Zabalen eragina asko murrizten duela. Hirugarren txanda esate baterako, Eskola Beldigakoa, pentsa bukatuko dute, 7 erdia jota, marea erdi inguruan. Bueno, olatui buruz ere hitz egin dezakegu Ibon, eta prebizioak metro bateko olatuak baditu iragarrita, esan daiteke, bueno, momentuz prebizio hori ez dela betetzen ari, zerbait mugituta egongo da, batipat kanpokaldera, baina ez horren beste. Hortik bera, Mikel, gainera, periodo handiko zerak dira olatuak itxasoak ia antzeman ere ez da egiten hor begira, batimetria, joera da lehenbiziko kaleak ondo gehiago duela, laugarrengoak baino, eta harri luze horri inguruan, hor dagoen olatuan olabaite, hor arrotzen da, hau, esan gabe doa, bete-beteko lantzatokia da, hor kanpoan bataz beste metroko olatua, aldiarekin, eta hau izango da behar bada zirkuito guztetik, olatua uniformeen mantentzen den zeretako bat. Eremuetako bat, olatu luzea, aberia egiteko modukoa, arratsaldeak aurrera egin ala, zer gertatzen da. Hori, olatuari dagokionez, eta orain aintzat hartu behar, haizea. Hor ikusten dugu, iparreki aldetik ikutu horrexekin, kanpo kaldean, baina hemen nolabait, abrara sartzerakoan, zerbait, iparrikutu hori hartzen du, eta esango nuke zuzen samar sartzen dela, zerara. Hala ere, prebiziotxo batzuk baditugu, eta 3 inguruko ufadak iragarrita daude. Hori aizetxo pixka bada, eta zailtasuna, aparteko ez da, biko zailtasuna. Bueno, poliki ari dira, epaileek agindua eman dute, eta kirolariak hurbiltzen ari dira irteera tokira. Eta gogora dezagun, arraun lagunakek, 64 puntu dituela zelkapenean, orain arte jokatutako 8 estropadak irabazietak gero. Tolosaldeak 58 ditu. Honek esan nahi du, hondamendi ikaragarri bat baino gehiago gertatu beharko liratekela arraun lagunaken kaltetan postu hori galtzeko. Baina, bigarren posturako lehia oso zabali dago. Tolosaldea 58rekin, hori ere bai, eta Donostiara 55ekin. Beraz, podiuneko beste 2 postui begira, lehia zorrotza izango dugu, Ibon. Hola, nola den, Orio eta Tolosa berdinduta puntutan, eta Donostiara 3 puntutan aurrek izan nahi du, podiumerako borroka hori, zabali daukagula. Eta bekaldean bestetik Hondarribiak 33 ditu, Ibaikak 21, koska polita, berreten alde, puntu sorte ikaragarria, 5. toki horretatik gora badute koska, baina behera ere bai.
eta 6. Ibaika da, momentuz 3 puntuko errenta polita dauka, Kaboren aurretik, Kabo playoffeko tokian da, eta zuloan tiran. Eta hauek lanean izango ditugun arraunariak hasteko Cabo da Cruzen eskifaia. Hori da, eta ikutu batzuk, Eugenio Penak estrigorrean egin dizkionak, bere eskifaiari, Maria Gartzian keti jarri du, Lucia San Pedro mugitu du, 3. boskarrenera, baina nolabait ere ezurdura eta bizkarrezurra mantenduz. Bestetik, 2. kaletik, Ibaika lanean, eta hemen Mendizabalek amutxaztegiri eman di aukera, eta gero zerrendetan Rodríguez jarri digute, baina dirudienez Telletxea izango da, ez? Beraz, ikutu bakarra, hori da, Paula Amutxaztegi, 5. tosta estriborrean. Eta hemen Hondarribia. Hondarribia, Kortesek, bi ikutu, Maider Peñalba sartu, eta Mati Olaskoaga, hor espaldatik estribor espaldara ekarri du. Hanketik ere ibili izan da. Bai, jauna, eta 4. tosta estriborrean, Desiri Alonso. Eta tiranen aldaketa gutxi, Karla Rosendo sartu da, 5. tostan, eta Sofia Freirek eta Almudena Oterok, estribor bizkarrean, gerrian, hortxe tostak trukatu dituzte. Normalean gehien aritzen dira titular bezala, baina gaur Piñeiro eta Santome ordezkoen tostan utzi ditu Zerodio prestatzen. Bueno, kokatu dira, 4 ontziak, inolako arazori gabe. Bai! Badoa! Ea ba! Bueno, 10 gorako haizea markatzen dugu anumetroak hasierako txampa honetan, 11 kilometro orduko, barraldetik eta ekialdeko ikututxoarekin. Eta iragarpenako 23ko haizea goitik esaten badigu, Mikel, horrek esan nahi du, gaurko aldagai nolabait oso kontuan hartzekoa haizea izango dela. Izan daitekela bentzak. Bai. Utziko idezu, lizentzia, horrentxe, mezu bat, Poloniatik helduze. Estropadak ikusten ari direla. Han ere. Han eta hemen badira, badakit Amerika aldean eta ere. Begira egoten direla. Polonian ere, bai. Eskertzen dugu hori eta posik Euskal Herritik kanpo eta hain urruti daudenek nolabait bihotzean nola zirrera sentitzen baldin badute, gu asko posten gara. Batipat arrantzale jendeak eta asko. Ea ba, entrenatzaileen hitzak ere eskaintzen saiatuko gara zuei. Iker Cortés, aurrera! Miren, ari da ona, bat aurretik goaz, bat aurretik. Tatu zehatzen mandio, Ibaikari bat, Kabori bi, Tirani lau. Hondarribia, nolabait segurtasun handiz ari da, txanda honetan jabe da, ez da argi dago lehen esan dugu, gora koska bat baduela, baina Hondarribiak txandako beste 3 aurkariak ondo menperatzen ditu. Txanda hau menpean hartzen du Miguel, eta gainera ikusi dugu, esate baterako duela 15 egun, Bilbotik Bilboko erlojupekoan aurre hartu, eta 2. txandan eta nola sartu zen, eta hor detailea Iker Cortések informazio hutsa eman dio. Konfidantza osoa, patroiarengan, miren irtera ona, segundo bat, kitu. Orain bi, eta izea 15ko abiadurarekin orain. Ea ba, gero elementu horiek aldekoak izango dira, Ibon, 2. luzean, bueltan. Eta zer diren kontuak, tiran dagoeneko 7 segundo galduta, eta igandean Boiron zer estropada egin zuen. Sogora beratxu, tiran. Bai, kontua da aurretik direnek, batipat errenteriarrek badutela aukera, utxe egiteko, beste biek ez Kabok badu, 7 puntuko koska, baina arriskua badu oraindik eta playoffeko toki horretan ez bukatzea ere, helburua da, Boiroko entzat. Hemen Hondarribia. 6, remata! 7, 8, 9, remata gehiago! Pierna! Pierna! Hor? 3 Ibaika! Detailea, Mikel, Bederatzi, 10 eskatu du, eta 9 garrengoan isildu eginda, eta ez dakit kasualitatea den edo ez. Baina hori ere egiten dute patroiek. 10, esan eta seria bukatu txateman beharrean, nola baitere, segida emateko luzapena, irekita utzi. Makur egin da, Ontzi bateko errenta badu jadanik Hondarribia. Eta gero, Kabo eta Tiranen artekoa ere, nahiko ipagarria, beste 4 segundo Boirokoen alde. Ekipo, 2 minutu diaziago gara, luzete!
gaurko giroarekin eta, bueno, 2022an Portu Zaharratik ona ekarri zuten Getxoko estropada hau, harri luzera, han orduko lehenbiziko kalea, Baztarraren kontrakoarek errepunpa handia zuen, hemen gehienek erdikoa nahi izaten dute, gu gauden leku honetan lehenbiziko kale aldetik, Ibai Zabale hemen itxasoratzen da eta nolabait ere, bai urrundu egin nahi, eta zeraren, Ibaiaren, herrioaren eragin hortatik. Erdikoren bat, eskatzen da normalean hemen. Tiranek ez du, orain arte behintzat aurreko asteburuko maila hori erakusteko modurik izan. 6 segundo jadanik Kabo Tirani, bai, Kabo lehiakorrago ere ibili izan da. Nolabait, zailkapen nagusiak orain arteko 8 jardunalditan eskaintzen diguna birkonfirmatzen ari da. Eta goazen berriz Hondarribiaren entrenatzailearen gana. Miren, fase 3, venga, vámonos, arranca con todo, Tenemos más vatios, tenemos más vatios. Errenta zabaltzeko garaia dela, ez? 34 pala da, hemen kontua da, orain, Mikel, 3 elementu aipatuko ditugu. Olatua, korrontea eta haizea. 3 kontratua. Iruditzen zait, lehenbiziko luzio honetan, batioak eta aipatu dizkio, orain ari da eskatzen. Hau da momentu. Bai, gero oso azkarreton ikusiko ditugu treniruak barruan. Oso azkarrere. Eta ia biontziko errentarekin, helduko da lan erdita. Un metro besterik ez, horrezko tanda, azpimarratu du orain Miren Garmendia. Haize honekin, kontrako haizearekin hartu beharko dute ziaboga, ikusi genuen igandean Kaikuru zer gertatu izaion, bada espadare, komeni, zerbait, zertxo bait pasatzea, gero haizeak bota desan trenerua balizaren kontra. 6 segundo. Estutxo beharroa da. Estira txarrak. Ea ba. Segurutik. Ondo. 5:40. Hemen dator Ibaika. Ula Korkoles, horrekalari. Txukun hauek ere, 5:47. Kabo orain. Otra bestuta ongi. Gogoratu Kaboko patroia, Natalia Tubio dugula Euskal Irrati Telebistak patroieko onenari eskainitako sariari begira, zailkapenaren buru. Eta Tiranek 6-0 ikudero demora, 6-0 gehiago, 21 atzerapena, 6 minutu eta 3 segundo, 21 segundo luze bakar batean Hondarribiak Tirani ateratakoak. Maniobra ostean diferentziak ez dira asko aldatu. Hondarribiak Ibaikari 6. Espalda atrás. Espalda. Bagoaz berriz. Cortés jaunaren ontzira. Dale espalda Peñalba. Bien, más velocidad de espalda, Si va duro, pues el topo, Pero lanza espalda. Berriketaldia askorik gabe, mezu garbia eta zehatza. Horlakotan gainera, bizkarra. Hor, besoak eta gihar motzak izaten dira, eta gerri lana eta bizkar lana eskatzen da. Diferentzia hunditzen, batipat Kabori eta Tirani sartutako errenta, orain 15 eta 24 segundo. Ibaika iruditzen zait gaur bere aurpegirik onena erakusten ari zen. Ibaikarentzat gauza dauden bezala, hau garaipen bada. Bigarren kalera dator, Hondarribia. Zabalatrera eta ziago bati. Yo les quiero pillar. Vamos a dar. Abajo arrastre, sensación de arrastre. ¡Pat! ¡Que no caiga! ¡Taeru, dame 10! Bero egin da, Nagi Erretegi, aurten patroilanetan eta konfiantzarekin. Oso emaitza baliotsua izango da zalantzari gabe gaurko hau errenteriako entzat. ¡Limpio! ¡Remata y limpio! Kanporantz 34 palada, barrurantz 36 palada. Eta 7 segundoko errenta honek esan nahi du, Hondarribiak atera duen errenta ia osoa, segundo bat izan ezik, lehen luzean kanporantz, eta orain bueltan Ibaika ere txukun datorrela. Gero orain patroiak beti izaten da patroiana, baina gaur asmatu egin behar norabideekin eta Equipo, 7-8 delante,
10, markar final. Hoxe aditza, David gakoa. aurretik. Asmatu, Mikel. Eta Zenbat bi. aldiz, entzuten nire entrenatzaile eta. Asmatu, ea asmatzen dudan, ea asmatzen dudan. Hiru. Asmatzeko bilatu egin behar. Hori da. Bost. Fuka. Fuka. Era bat hautsita, atzekaldeko lehia hori. Bigarren Ibaika, Ibaikak 11 segundo orain Kabo da Cruzi, eta Kabok 8 segundo Tirani. Aspaldiko partez, Galiziaren arteko lehia horretan, Kabo nagusi oso garbi. Cortés jauna berriro. Equipo, zere baina gutxio. Miren, 7, somos una pisonadora, somos una pisonadora. ¿No? Sego baten, salta! Salta! Konfiantzarekin berdeak. Galiziarrak oso Pisa! apal Bai, batipat tiran. Equipo, guazen batea! Kontutan hartu behar da gainera, emakumeen ligak, euskoten ligak 16 jardunaldi dituela, eta Zarozko ikurrinarekin batera amaitu egingo dela, beraz, asteburu hau, eta gero beste bi izango dituzte. Eta, bueno, ez dutu beharra dago, Emaitza hau oso ona da, kontu bat gehiago, estropada bat gutxiago, 7 estropadaren faltan, 4 puntuko tartea dagoeneko irabaziko luke, Ibaikak horrela bukatzen bada, egun oso txar bat, nolabait izateko txartel hori. Ea ba, bigarren kalera bezala, zera, Garmendia. Estrio horraldera behar bada, denak. Bueno, hirugarren kaletik hasi da Hondarribia, orain estropaderemoaren erdikaldean kokatu da. Ibaika... Hemezortziko aizeak ikusi dut, Bai. Eta tiran laugarren kaletik hasi eta orain bere enfilazioa estropaderemoaren erdikaldearen bila edo, baina oso urruti. Torete y atrás. Remata final. Final, cabeza. Final. Ritmo egon nahi du, sarritu egin nahi du, orduan arrangueta pixka bat mostu, baina mostu aurren gutxiago helduta, ez atzea. Azken eumetrotan, Ibaikaren bikaren luzea oso ona, ia Hondarribiaren parekoa. Hondarribia aurretik, garbi garaile. Cuelga. Hemen da, ama Guadalupekoa. Hondarribia. Bai, 10 eta 57. Bigarren dator Ibaika. Bai, Ibaika. 11-0-7. Azkenean 9 segundo luzeia 10. Eta ontzi bateko errentarekin Kabo Tiranen aurretik. Kabo barrurantz, tiran bera azkarrago etorri da barrurantz. Bai, Kabo. 11 eta 24. Eta bain tiran. Bai, tiran. 11 eta 30. Bueno, garaipen garbia Hondarribiarena, denbora 10, 57 eta 65 eta hori da Ohorezko txandan arituko direnek hobetu beharrekoa. Getxoko 16. ikurrina irabazteko lehen kaletik Donostiarra izango dugu Ohorezko txandan, bigarrenetik Arraun Lagunak liderra, hirugarrenetik Orillo eta laugarrenetik Donostialdea. Orain iragarkia. Arratsalde on berriz, ikusentzule zareten guztioi, Getxotik, hemengo 16. ikurrina jokoan, eta Euskotren Ligari dagokionez, Hondarribiak lehen txandan denborarik onena 10 eta 57. Bigarren Ibaika, 9 segundora, Kabok 26 gehiago erabili behar izan ditu, eta Tiranek minutu erditik gora galdu du, 32 segundo hain zuzen ere. Aurrera, Eritz Hernandez. Bai, gurekin baitu Miren Garmendia, ama Guadalupekoaren patroia Miren zorionak. Mila esker. Poparen buelte egiteko estropada eremu, aproposa da hau Getxokoa, baina zuek, diferentzia giena, brankas atera duzu, ez dakit nola da hori o nola joan zarete behintzat? Bai, salidatik anjunakoan oso sentido hartu deu, gure modu apisonadora ditzei hor nahi horrekin konfiatu geha, eta oso ondo jungea kanpoaka, geho bultan egia da, pixkan nekatu ezela sumatu geha, eta igual ez guztiz asmatu, baina, generalean estropada hona izan da.
Bai, normalean hemen olatuak aprobetxatzeko eremu ere izaten da, ez dakite olaturik baldagoen, hemen mugimendu gutxi dago, kanpoan ez dakit zer nabari izan duzun? Bai, aurten ez lehengo urtean oso nabasazion hau, aurten oso garbi zeon, hemen hasieran ez da behia ezer, haizia bai kontran daola, geho kanpokaldian haizia pixka geixoa txatzea eta gaina estriborretikan, baina oso garbi dago. Miren, demoraldi erdia esan genezak, demoraldi erdian gaudela, Hondarribiko patroiak zer nahi du bigarren erdi honetarako zer eskatzen dio taldeari? Jo, asko gozatu genuen orezko txandan egoten, eta hemendik aurrea ban ikustet larumatero gutxinez hortan saiatuko gehala ez, aurreko pixkako eskaiten eta ber sartzeko aukera dakaun berriz. Momentuz, zuena da denborarik onena, disfrutatu eta ea sortea duzuen, miren, zorionak. Hori da, mil esker. Hondarribia demoraldi txukuna egiten eta ate joka goiko ontzioiei ligan egunen batean ustekabe emateko ilusioarekin eta noski kontxari begira. Bai, hori batetik eta gero ikusten da, Mikel, niri bentsate adierazpenetan eta lehiakortasuna transmititzen dit zerak. Hondarribiak eta, albistigietan entzun genuen Karmendia, aurrera begira ere, ametsak bai dituztela eta nolabait aurrera begirako proiektu sendo baten zera hori, sentsazio hori trasladatzen du. Eta horrelako estropada behar dituzte, noski, Bueno, orain bigarren txandan, horrezko txandan, lehen kaletik Donostiarra hemen dugu Eskifaia, Rufo Urtiz bereak gaurko egunerako aukeratutakoa. Bueno, aldaketa pasaden astean niri utziten estropada txukuna egin zuela, Maider Zumeta eraman du, 4. tosta estriborretik 5. tosta baborrera, Irati Gaztelumendi, estriborrean gerri-gerrian, beti bezala, gaur haize asa ez, estropada gehiena jokatu dituen estropalaria, lehorrean geratu dena. Zumeta aurrezko emakumea da, Ruforentzat, hanketik, gero istriborren, ababorren. Bai. Ez dira gehiago izaten, alako arrolariak eta... Hemen Etxaberen taldea, nobela de garbi bat ababorren. Bai, Beatriz Piñeiro, 15 egun hauetan ez dugu ikusi, Eskifaiaren inguruan. Maider bero ekarri du, 2. tostara, Lucia Kanal aterata, eta beste ohiko mugimendua, Maria de Frutos 4. tosta baborrean sartzen duenean, nahi kariazkue eramaten du espalda estriborra. Gogoratu, 8 estropada jokatu eta denak irabazita dator gaur getxora Arraun Laguna. Eta hemen Orillo, Patxi Frantzesen taldea, Etxaniz, Maider, patroilanetan. Bueno, hemen aipatuko nuke, Mikel batetik, Anearrutik eta Aino Etxenikek estriborrean trukatu dituztela. Beste bingoz, hankeko eta espalda postuak, hori, gertatzen da, baborrean oian iraola sartu da, Nagore Iturralde, Mastatosta baborrera, hortxe ikusten dugu, eta bestea, alaine berezi hartu 4. tostan, gaur Udane Oioz, Amaia Galdoz eta Mire Jauranga ordezkoen tosta. Bueno, eta hemen Tolosaldeakoak, Ramon Erostar beren taldea, behar bada patrontzan bai, aldaketak egiten ditu, baina Eskifaia bestela kontutan hartzen badugu, bi bandetatik mugimendu gutxi. Bat eta bakarra egiten du, honek aldaketa, Garazi Sorozabal, Babor espaldan eta Malen Eskitxabel gaur lehorrean. Eta normalena, bihar hori esek, astebukaero ikusten ari garena betetzen bada, aldatzen joaten da, Erostarbe, Peña eta berriz. Ben Andrea Astudillo, Zierbenako alaba, eta aurten lehenengo aldiz herrian garaile izandakoa Edinor bandera irabazi zuten eta pozik ospatu zuen bera. Orain herritik hurbil, hemen ere izango du ilusioa garaipena lortzeko. Epaileen deia entzun dute eta badoaz bakoitza bere kalera, Donostiarra esan dugu lehen kaletik, 2. liderra, Arraun Lagunak, 3. Orillo eta 4. Tolosaldea igon. Zierbena aipatu duzu eta Zierbena aipatuta ezberdintasun asko dituzte eremuek, baina antzekotasunak ere bai, handiak. Eta lankideok ez dakit neur kaiuen aldetik ze nolako haizean nabarituko duzuen orgoian, baina hemen behan nabaritzen da, estropada hasieran etzen nabaritzen, hemen orain bai, eta beraz esan genezake, segurazik kanpoan ere haizeak egin duela handitzera. Lehenengo txandan, bataz bestekoa, 14,5 kilometro orduko. Bada zerbait. Bai. Bueno, zeten txio, Zarduritasun aurpegi. Batipat, bigarren posturako oso lehia zabala dagoelako. Gero bestetik, bigarren posturako lehia horretatik indartsuen edo irtetzen denak, beste bultzada handi bat hartuko du Donostiako banderari begira, Ibon. Hori da, eta gainera
podiumera igotzea bigarren postu horrek, berak bere utxean duen balio ere, bai, hori historiarako, eta ere... Bai, eta xoxak batetara utzita. Hori hor geratzen da. Aste osoa lanean, talde bat, entrenatzaile bat, zenbat agindu, zenbat kontzentrazio, zenbat plan, ontarako xe. Tolosaldea hoendik ez dago erabat prest, baina beste hiru taldekideak bai. Lehenbiziko txandan ikusi dugu beste kabori lehenbiziko kaletik etortzea asko kosta zaio. Eta barrurantz denek estriborrera egin dute. Ongi ateratzea funtsezko izango da. Bandera txuria goian. Donostia atzerantz. Bai. Semaforoak utxe ginen du? Bai, nik entzun dut zarata. Bai, nik ere, bai. Konformidadezke aritu da. Bozina bai, baina semaforoa gauden lekuti bintzat. Nik epaile entzun baitut, Mikel. Garai batean bezala, patroiei, baimedezke konformidadezke. Bueno, Orio eta Arraun Lagunak, hanka aurretik sartuta, segundu batera Donostiarra eta Tolosalde. Berrogeita hiru, Donostian ritmo bat. Berrogei palaterri Donostiarra. Hasierako txampan azkarrena ikusi dut orantxe bertan. Goitik ibon. Aeroportotik irten berria den hegazkina itxe doa. Ez da giro hemen burrundarekin, Ondako entrenatu dugu ekipo! Berrogeita bi pala da, Arraun Lagunak. Herria buruan dagoen. Hortxe, perfecto! Perfecto! Arraun eta Orio. Vamos a morir, Tolosaldea, minutu batean 3 segundo galduta. Gauza hauek ikusi, alen ertian izer gertatu zaion, erne jartzen naiz, Mikel. Jartzen naiz. Interpretazioa egiten, kalearen inguruan. Equipo, abre uno, ahí va. Irekitzeko Arraun. Y dos, abre. Ondo gutxixiago ere bai, laugarren kale horretatik. Bai. Auskalo. Azpikoak, Mikel, Arraunetan, zerroteago azpitik. Beste, geroz eta arrain gehiago ere bai, Zorione. Laude. Bai. Bairate. Eraman. Lengoan izurde bazartu omentzen, beti gora, Ibai Zabalen, eta San Anton pasa, eta hurrengo auzora nioa San zubia pasata. Bai. Eta abisatu omentzituzten, adituak eta despistatuta omentzegoen, da joan omentziren laguntzera, bertako bi gazte. Eta ura botatzen eta altzan bezala, eta gero berriro jarri zuten norabide egokian da kanporuntz. Garai batean baino gehiago ikusten da. Hemen zurde. Eta gertuago esango nuke. Zoriak ere bai, gehiago sartzen dira barrenera. Gauza guztietan atzera ez dugu egin. Arlo batzutan behintzat. Hala ere asko dago oraindik, hobetzeko. Bi segundo Arraun Lagunak eman du hor bere pausutxoa. 700 metro oraindik kanpora iristeko. 2 minutu terdiko lanarekin hortxe tak. Joan da. Orain txikitzen du behira. Eta lankideok argi geratu zaidana da animalien inguruan ere kontrolatzen duzuela eta beraz arraunerako eta dokumentaletarako eta guztirako prest zaudetela. Pres bai. Kontua da gero nolako lana jartzen dizkiguten motxilan, baina bi oineko animaliak ere, baditugu teixente gure mundu hontan eta keitxo aukeran. Argi Arraun, Tolosa erortzen, 7 segundoko galera, eta Arraun apurtzen, Eta epailea begira, epailea tartean, eta Tolosa eta Orio elkarren oso gainean. Eta Arraun dagoeneko, hartu du aginte makila Arraunek, orain txikitzen du Arraunek. Orain ikan gainera beste 500 metro ditu, kanpoko balizetara iristeko. A 2 de Donostiarra, a 3 de Orio. Eskak! Eskak gutxigo, Eskak gutxigo! Orio joan da estriborrea zerbait, Donostiarra ere bai. Alegria! Bueno, baina garbi, inolako goraberarik zorrarazi gabe. Arraun orain txeri da, orain txe.
nik uste dut, bigarren minututik aurrera, ordutxe ematen gehien. Ea bigarren posturako, Donostiarra eta Orio hor ditugu. Donostiarra zenkapenean laugarrena da, baina eman du pausutxo bat azken estropa dauetan. Komentatu izan dugu Rufo Urtiz bere antenatzailea bila eta bila ibili dela, hausart, eta ematen du maila hobetzen ari dela kuadrilla hori. Sentsazioak beste batzuk transmititzen ditu. Begira, zer diren kontuak, erritmoak eta hartu. Arrauni, 34 palaterri. Baina moldatzen da, hortan. Ogi hartu du, gauk esan 34 terdi, txikitu egiten du. Horre egiten du minei, keragarria. Arraun pasara bakoitzean, hor sartu nola bukatzen duen. Bloke. Hor, konparaketan, Orio, Hondarribia eta Tolosa, begira Tolosaren denbora, Hondarribiarena baino, 2 segundu motelago. Hauek orain gustura ternuelaino, ongo lirateke. Itraineru, posposik doa, Andrea Astudillo. Bi presari arraunean. Ea ba maniobra. Kokatzen, orain nolari diren. Hondarribiak hor markatutako denbora. Seguru. 5:41-koa. 5:32 arraun lagunak lan erdita. Donostiarra, bigarren. Tolosa asko galduta. Donostiarrak 5:29, Hondarribiaren denbora markatu du Oriok aurrez, 5:41, gero Tolosaldea 5:47arekin erne, Ibaikaren denbora ere hori izan baita. Eta Ibaikak oso luze ona egin du. Baina, aizeak ora, aizeak ora nabarmen. 24ko aizea ere bai orain. Lau ontzi hauek kontra izan dutena, orain normalena alde izango dute. 7 segundu eder arraun lagunak Donostiarrari. Donostiako bi traineruak aurretik dira Jaun Andreo. Orio 9 segundora, Hondarribiaren denboratan, eta Tolosa Ibaikaren denboratan. Eta arraun lagunakek lanak oso ongi bideratuta eta aurreratu. Halako zuloa zabalduta kanporantz. Orain, lehenbiziko txandan ikustakoen arabera, kabo hori keragarri kosta zaio lehenbiziko kale hortatik etortzea, Horitxe bakarrik, iztatuko dut. Hay que remar más de 10 paradas, ahora. ¡Al! ¡Juan! ¡David, mantenu! Bat. Tolosaldearen GPS-arekin goraberatxo izan dugu, orain errekuperatu da 17 segundoko galera, eta honek Tolosaldea Hondarribiaren atzetik kokatuko luke, eta Ibaikaren aurretik. Hondarribia baino lau motelago eta Errenteriakoak baino 3 azkarrago. Bazen hori jotarrekin. ¡Atrás! Mismo tiempo que Donostiarra. Quiero cabetonas. Y dominando. ¡Juan! 37 palada barrurantz, Orio. Lehenengo aldiz, 10 segundu, arraun lagunakek Donostiarrari. Ziabogan 7, orain beste 3. Hau seguzen egin, arraun lagunak estriborrera, Orio eta Tolosaldea ere bai. Garaile erabakita dago, baina bigarren postua ez. Bigarren posturako une honetan Donostiarra 10 segundora da, Orio 12, Hondarribia 14. 3 traineru, 3 segundotako tartea. Arraun lagunakek, 13 paladak uretan sartzen dituenean, mina egiten du, alegia, arrauna pasa egiten du, bloke, hasita buka. Hor, palada bakoitzan markatzen du diferentzia hori. Datuak ez dakizkigu, baina ikusten da, hor, indarrez behintzat, bloke ere oso landua eta barreta. Eta luze arraunean, zen mina egiten du. Frantzia aldean joko olimpikoetan eta hasia dira, olimpiarerako saiotan da, eskifean da, horrela. Bai. Zartu pala eta mina eginez. Eritu ura, pasa. Baldakizu, aulki mugiko horrean, garai batean behintzat, arraunen neurriak publikoak ziren. Jarri beharrekoak, eta egia esan beharrekoak. Vamos, Iris. Lekutan gabiltza. Bangela. Lekutan gabiltzan ez. Bilatu nahi. Segundo bat, Segundo bakarra Donostiarra eta Orioren artean. Guazenane. Eta Hondarribia, Tolosa baino, 4 azkarrago. Eta berriro ere joera. Badirudi lehenbiziko kale honetatik,
etortzea gehiago kostatzen zaiela untzi denean. Behin-behineko zelkapena, une honetan, hortu zuen hori. Bigarren posturako zeleia dagoen 2 puntotan, 3 arraun elkarte. Vamos, Aner! Donostiarra eta Orio, segundutxo batean dira. Neskak, 1 minuto para llegar, itxaso, ez dut hartak! Bueno, esan dezagun, etxaniz patroiak lehen aurre ikusi indula, ez? Gertatu behartzena. Bai. Minutu baleno. Airu, atara! Patroiek ere joera hauek badakizite. Begirat, nola datorren Donostiarra. Donostiarra dator, Miguel, 0 kalearen bazter era hementxe. Arrokik ez aldu joko. Hementxe ondo-ondoan dago, kontu zibiliko alda, Lasai. Ondo ikasia daude. 15 segundos, equipo! Arraunen abantaila, gaur oso aipagarria. Vamos, 16! ¡Hace grande! ¡Quiero más! Hori da festa untzi barra. Hori da festa untzi barra. Azte batean, zen min egiten dion. ¡Ahí dejo de bote! ¡Ahí dejo de bote! ¡200 metros! ¡Azken zapa! ¡Cabeza arriba! Lehen luzean, 7 Donostiarrari eta orain bikoiztu. Ez bakarrik brankas poparean ere bai gaur oso nagusi arraun laguna. Eta Donostiarra eta Orio segundo berean Donostiarraren alde markatzen du. Bueno, bideo finixia prest izango dute epaile. Urrezko puntua da gaur jokoan, Arraun lagunak bigarren kaletik, Bai. Hasi eta buka. Hemen bigarren posturakoen, Arraun lagunak, bai! 9 garen ikurriña, bat abestaren atzetik, 10 eta 27. Ea bigarren postua. Hemen zer? Orio eta Donostiarra eta Orio. Ea ba. Gara bizkorrago dator. Donostiarra eta Orio. Donostiarra. Abiadura puntu hori izan du amaieran, Ibon. Bai. Donostiarrari behin-behineko kronometraian hartutakoa, 10, 53 eta 11 eunen, orain Tolosaldea iristen, bai Tolosaldea. Ibaika baino lehenago bai? Tolosaldea Ibaika baino lehen, 82 eunen, hori da. Eta Donostiarrak hori, 54. Ea hori nola gelditzen den, baina puntua balio du. Batipat garrantzitsua da zelkapen nagusiari begira, puntutxo hori. Baina Oriok Donostiarra baino 3 puntu gehiago ditu eta gaur galera zelkapen nagusian Tolosaldeak izango du. Bigarren postu hori galdu egingo duelako. Beste apaiztatu eta konfirmatu dena gaur, Mikel, Donostiarraren gorakada. Pasaden astean egin zuela gaur hori, baieztatu egin du. Eta etortzeko, lehenbiziko kale hori, niri etzait gustatzen. Ez da gutxia horik ere. Ea ba, bideo finixarekin egokituko dituzte orain, euneneko horiek, momentuz Donostiarrak, hau zuzendu dute, 10, 52 eta 78, Oriok 10, 53 eta 16. 18 honen. Gero, Hondarribia, 4, 5 Tolosaldea, Diarkoari begira, Hondarribia, Ohorezko txandara, eta Tolosaldea, Ibaika, Kabo eta Tiran, lehen txandan arituko dira. Aurrera eritz! Bai, gurekin baitugu Andrea Astudio, txapelduren patroia eta lehen eta guzti irabazi duen Arraun Lagunaken patroia Andrea Zoriona. Eskerrik asko, bai. Nik ez zaitut ikusi, telebistarik ez dudalako hemen, baina entzun zaitut, eta esango nuke sekulako gozatu hartu duzula gaurko estropada. Bai, azkenen genekan aurrek urteko arantza, 3. kaletik egin genula, eta bueno, hor 10 segundutara bukatu genula, eta bueno, horrekin buruan atea geha, Boiroko estropada errepikatzeko gogo hoiekin bai, eta bueno, bai, ja xeratikan jarri geha aurretikola, eta bueltan disfrutatzen dugu. Kalea aipatu dira askoa, aurtengoa bigarrena izan da, normalean hemen erdiko kaleak atsegin dira, batez ere bai ekiditeko, ez da gaurko zuen kalearekin betxatzen dut oso gustura. Bai, oso, azkenen marea igotzen eta pixkat kontran horra xieran, pero bueno, bueltatzeko hona zane bai, eta bueno, atea geha buru hor, marea kontran pasatzeko, tramoi pasatzeko, eta bueno, eta bueltan hori gozatzea. Andrea, 9. ikurriña, aginon, aipatu zidan zure entrenatzaileak Etxabe, bronka ere egon zela, apur bat erlaxatu egin zinatelako.
Erreza alda tentsio kompetitibo hori mantentzea hain nagusi izan da. Bueno, bronka azken lehenez, pero beha baki zer den horreotea, irabaztea, presioi eukitzea, eta bueno, ez du nahi, behain zun noi guztia errepikatzea edo. Ordu noi, aginon, azkenen estropada honatea zan, osea, ja, sinatuko nuke hola bukatzea beti, pero bueno, bai, pixkat ez ginala barruan tala, eta bueno, eta ja igandean ikusi zan, ja, hortikan ikasi degula, eta hoi. Favorito argiak izateak, bueno, taldeari momentuz behintzat eraginik ez? Ez, nik uste ondo kudatzen egiala presioi, eta bueno, eta pozik gaude horrekin. Andrea, zorionak eta disfrutatu. Eskerrik asko eta besarkada bat familiari. Bueno, hementxe, Zierbenako alabak, Zierbenan gaur galdutako arraunlaria gogoratu nahi izan du berak arraun lagunakeko txopatik. Berandu heldu zareten hoi, gogoratu behar ditzugu, veteranoen ligako azken estropadan, gaur Alberto Tellitu hil egin dela, bihotzekoak jota, justu estropada amaitu eta gero getxoko traineruko arraunlaria bera eta jaiotzaz Zierbenako seme. Bueno, gaur patroien zelkapenean, Laiene Izagirreri 8 puntu, Retegik 7 eta Miren Garmendiak 6. Natalia Tubiok 3 bakarrik jaso ditu, baina eta guztiz ere Natalia Tubio goikaldean da, 55 punturekin. EITB Mediako kirol zuzendari ordeak Amane Ibañezek eman dio elastikoa eta Tubio Kaboko patroia badoa berriz bere ontzira. Bueno, orain Garmendia hurbildu eginda desiente gainera, 7 puntora zelkapen nagusian, hemen duzue, gaurko puntu banaketa. Garmendia hortxe da bilbeti, eta orain, zelkapen nagusian, Tubiok esan bezala, 7 punto, bien Garmendiari, Orioko patroia den Maider Etxanize 42, Nerea Perez Gero 28rekin. Eta orain etorriko dira, garaileak, gogoratu gaurko zelkapen arraun lagunakek, 10 eta 37, bigarren Donostiarra, 15 eta 42, hirugarren Orio 15 eta 80 euneneko atzerapenarekin, Hondarribia 4, 20 segundora, gero Tolosaldea, Ibaika, Kabo eta Tiran. Orain arteko diferentziarik handiak, epateko nukela. Hemen zelkapen nagusia, 72 puntu jokatutako dena irabazita Donostia arraun lagunak. Oriok 54 puntu ditu, gero Tolosaldea eta Donostiara 52rekin dira, 38 Hondarribiak eta Bekaldeko lehia horretan, Ibaikako 24, Kaboko 20, Kabo playoffeko postuan orain, eta Tiran 12rekin zuzenean jetxiko litzateke. Miraria handi bat beharko du Tiranek zulo horretatik hanka egiteko, gogoratu Zarauzko ikurrinarekin batera, eta gaurkoa 9. jardunaldia da, bihar 10. eta beste 6, lehen uste dut 2 esan dudala, beste 3 asteburu izango ditugu, emakumeen liga bukatu aurretik. Eta lankideo gogoratuko zarete, iazko denboraldia maieran Juan Mari Etxebek zalantzak izan zituela, arraun lagunaken proiektuan jarraitu edo ez, guzti irabazita, liga irabazita, Zarautz irabazita, Kontxe irabazita, gozea badu, Juan Mari Etxebek oraindik bere hor fuera bordan ospatzen posez dago Juan Mari Etxebe eta esan beharra dago, hori, gozea mantentzen duela, gainera bederatzitik irabazita, tentsio hori mantentzen espaite delako erraza. Bueno, bera gainera, seguru barnean, kirolari handia izan da eta komentatuko du. Gizonezkoetan Urdaibaik ezin izango du hori lortu, naiz eta egundoko demoraldia lortu, ea gu lortzen dugu, naiz? Nahiko du, nahiko du. Eta goeneko publikoki izaten erari, erraunari. Andrea, Astudillo. Asko gustatu zait gaur arraun laguna. Tozoan gaur arraunketa atera dutena, horrela grabatu, oraindik estropadak eta grabatzen badira behintzat, eta erakusteko modukoa.
gero egindako taldeari bai baita, ez baitute lehenbiziko dagoeneko, 3-4 urte, esate baterako duela 3 urte, beraiek irabazituen 2008 batean 3-4 urten, bueno, oso antzeko arraulariak eta dagoeneko horko mekanismoak eta dinamika irabazle hori hartuta daukanko. Amaia Agirre Getxoko alkateak Ikurriña dotorea. Arraun Lagunakeko patroiari Andrea Astudillori. Arraunlariak ere pozik. Eta festa giroan. Bueno, orain ez zaizkoa zerretuko eta orain behar bada enbideo txiki bat botako diegu. Garaipenaren ostean ospakizuna egitea zoragarri iruditzen zaigu. Batzutan aurretik ere jarruten dira pozik eta besten aldarte honean eta hori agian neurtzen badute pitin bat gehiago, hobeto zeren aurkariak bestela agian minduta ere sentitu daitezke, ez, Ibon? Denek ez dut ulertzen. Denek bintzat ez dut hori ulertzen. Nik Galiziti bueltan lehenbiziko aldiz Castroko autoilera malapartatu harrapatu nuen ba. Eta sartu nahi zunelan eta kantari 3 furgonetetan. Arraun Lagunak neska. Zorionak, Arraun Lagunak, usten dugu Etxabe bere untzian ere laguntzailekin besoa altxatuta, garaipen handia eta estropadako momenturik onentsuenekin agian emango diogu zarrera orain iragarkiei gizonezkoen Ikurriñarekin hasi aurretik. Y me voy, ahí, todas a popa. Eso, vete. Eso, todas a popa. ¡Ay! Últimas 20. ¡Ay, Andrés! 1, 2 y 3, suelta. ¡Ay! 1. ¡Ya, no morimos! 3, junta. 4, junta. 5, 6, 7 arriba. 8, 7. 10, 1. Eta gertzetik, 10 eta